Valverde taldearen itxurarik onenaren bila dabil eta joan den larunbateko partidoaren ostean jokalarien tokirik aproposena zein den jakiteko lanean dugu. Defentsaren erdian Laporte seguru dago eta gaur ikusitakoaren arabera Gurpegi izango da berriz ere bere ondoan. Andosillakoa sendo dago eta Iraolak zenbait partidutan utziko duen tokirako Valverdek De Marcos baino ez dauka buruan momentuz. Atzo klase partikularrak eman zizkion entrenamendua amaituta gero. Justintza aukeraren zain geratuko da Lezaman jarraituz gero. Aurten etxe itzuli da eta Valverdek ezkerregalean baino ez du ipini. Valentziarekin borrokatu beharko du tokia eskuratzeko. Zalantzari gabe Valverderen buruhauste handiena zelai erdia da. Gaur hainbat proba egin ditu, Galarreta Iturrosperekin ikusi dugu. Beñat, Moran eta Unai López beste batean. Rico, Aketxe eta Bigera beste proba batean. Eta maieran, itzaldia Iturrosperekin. Aurrealdean Aduriz ere sendotze bidean dago, eta Bigera da beste aukera honbat erasorako, solaren itzulera ahaztu gabe. Alboetan, Susa eta Muniain eta Guztiz errekuperatuta dagoen Ibai Gomez dira aukerak. Guarrotxena eta Guillermo geratzen badira lagungarri izan daitezke. Unai Albizua bestalde, Tenerifera joango da, denboraldi batean utzita.